Ni izan super gusto sentitu nintzen kantxan, totalmente enkantxeta, fizikamente nik uste oso ondo aguanten abela partida. Gerarte, bai. Venga, gerarte, bai. I woke up to the morning sky first, baby blue just like we rehearsed. Lesionekin nabenin be asko fisikoa asko landu naben, eta izan uste fizikamente azken urtietan gonazena askoz hobeto nagoela. Till I'm clean. Holako behik gazta freskoen bezez, bai. Holako pare bat, bai. Then I walk where I'll be shaded by the trees, by a meadow of green, for bad mile. Egunon. Zelan da Winter Series. Ondo, ja partida jokatuko, da hori mazten dugu ja bigarrena eta... Urrengoan deko zu bigarrena. Ondo. Koine irazten bagun eurra eta galtzen bagun ja limita geratzen gara. Bueno, irabazi, horregaz joan, total hostiz gero bebardine izango da. My sisters and my brothers, see them like no. Eskumia espaltiaz teoriaz ken puntu zuhartzia, baina nik uste da azken entrenamentoekin helduko nazela. Bilboko Airo Cup txapelketan, lehenengo zetien korta bota naben eta latigazo bat igerri naben, hemen sorbaldan. Eta atana zen plakaketa da ikusi zen, zelan tendoi edekotezela ikutute. Hor prozesu bat egon da horratzen, rehabilitazio bat, eta egiz esan, ja ondo rekupeta sentitzen az. Lesio eta gero eta egiz hau ensainetan dute. Johan pelotari gazte bat, azken urtietan honenan pare dauena, eta hemen Gernikarako frontei baten beradeko zen ezaguarri ze ondo deuskuz. Rebesagaz gogorren moten txopelotiri, rebote hona deko, eta neureko kuadroatan ondo amaitzen dugu jugadie. Da izan, nipe uste neure esperientzia porateaz, altzatela lagundu eta bikote gogor bat ditzen gula ustot. Lehenengo partien bastante ondo jolastu nuen, baina faio batzu bai ingenu zen. Horrek faioak apura komente guz eta urrengo partida begire, ondo bat tranquilisten txal, bere jokoa tatie, baina astoten da gure da bera tenso jolastie. Eta solturiaz jolasten bago nik ustot maia hobi emongo duela, aukera gizaukiko zuzela urrengo fasera altzeko. Oingo Winter Serieseko ezagugarri nagusitako da, parejak bastante ekilibreta dauzela, edo no kaldeuela monolan sorpresi, ikusi harinako astitan be bai zelako sorpresak egon dizen. Gero bat zeiz frontoide? Bai, joder, siendo frontoide... Lunes, Gernikez? Kompratxoek egin da frontoide? Ondo zauzta? Bai, urrengo astin deko. Vale, pero ondo? Bai, tope. Hemen gauz, Bolina Zarra, Gernikeko taberna mitiku bet. Hemendik gaina, hemendik tabernatik pelotari da figura hon asko paseia. Guzteko jazten jakin, hemen konte izen histori danak eta izan anedota pi bat egongo die. Lehen Ameriketatik bueltetan zinin da hona tortzen ziren. Oingo urtin heltzen bagaren eta txapela taten bagun, Winterreko txapela, zazti bertan neure argazkiz jarriko babela. Bai, oro, izango zen, geure argazkiz jarriko babien Bolinalako taberna baten, izan politxizan zen. Niri kantxan guztia, azte inber bat, eta hor peloti borobie da, ondoz basun jolasten, partidu estu jolazten, kontra izape asko jokatzen dabe, hori holantzie. Así que favoritoan eta irabazko zuela eta alperria esatia, kantxa barruan irabazi bida.